Ni Josune Perez naiz, 29 urte ditut, eta 2 goi mailako zikloak egin ditut. Lehenengo zikloa Zubietan egin nuen, da administrazio eta finantzakoa izan zen, eta bigarrengo hau Zubirin egin nuen, eta bidai agentzikoan zen. Agentzi bidaiako asignaturak asko ziren, haietatik batzuk ziren hegaldi txartelak ertetzea, ateratzea GDSaren sistemaren bitartez, turismoko produktuak saltzeko erak ikasi, frantsesa, inglesa eta kalidadea ere ematen genuen. Nire itxaropenak zen egia zen lanpostu balortzea, ikasketa mota ziren eta gehiena praktikoa zen. Orduan, nola zikloa ere egin nuen 23 urtekin, ja nahi nuen lehenbailen lanean hasi eta lanpostu balortzea, eta egia zen bete dira. Praktikak eroskin egin nituen, egia zen kurtsoa bukatu eta segituan hasi nintzen lanean, eta gero praktikak egin nituen, eta praktikak oso erosoak izan ziren, etxetik gertu, eta ikasteko era oso ona izan zen. Ikasitako asignaturak oso baliogarriak izan ziren praktikak burutzeko, ze asignaturak eginak praktikoak ziren, orduan bere izenak duen bezala praktikak oso ondo bete nituen. 6 urte daramatzat eroski bidaian lanean, eta nire lana da saltzaile moduan, eta bezeroei aholkuak ematea. Hau da, beraiek etortzen dira destinu batzuekin, eta gutxi gora bera aholku horiek eman beraiek nahi dutena lortzeko. Nire lanean aipatuko nuke, gehien gustatzen zaidana da, egunero jendeak intratuan gaudela, momentu batean zaudela destinu bat saltzen edo aholkuak ematen, da derrepente handik 2 minutura zaudela munduko beste puntuko aholkuak ematen da. Jendeak espektaktiba asko jartzen ditu bidaietan, da horiek betetzea egia zen oso gustokoa da. Ikastetxeekin tratua dugu, ze orain gaur egun ere bertatik praktikan jasotzen ditugu ikasleak. Bulego hontan konkretuki emakumeak gaude, baina bai beste bulegotan emakumeak eta gizonak daude. Gizonak berdin-berdin egin dezake lana, baina egia esan ez da hain erakargarria emakumeen txakoa den bezala. Lanbide heziketa aukeratu nuen, ze ni argi neukan karrera bat ez nuela nahi egin, ze nahi nituen ikasketa motzak egin, eta ikasketa horien bitartez segituan lanpostu batera sartzea. Agentzi bidaiako zikloarekin egia esan lanpostua segituan lortu nuen, eta oso erreza egin zitzaidan. Ikasitakoa oso baliogarria izan zai lanposturako. Ze ikasitako guztia, edo 180 lanpostuan lanpostu ondo betetzeko. Nire etorkizuna ondo ikusten dut, duela 6 urte ikusten nuena baino asko hobeagoa lortu dut, hasi espero dut aurrerantzean ere hobetzen joatzea. Lanbide heziketan niretzako izan da lanpostua lortzeko batea. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.